Illorretan, Jurre Calzada, bere etxean, behan, zegoen gela bat, eta utzi ziguten bilerak egiteko, baina Durangotik joaten ginen. Eta hasi ginen harria pikatzen, lokal bat prestatzen guretzako. Eta guretzako esaten dudanean, igual izango zan boiezka, ez daki. Eta ni erratzaren palo batekin, tolostuta, nintzen Illorretara baten, hori garbitzeko eta hori dena, eta handi denbora batera Guardia Zibilek deitu zidaten kuartelera. Ez dakit nun, agertu zen ikurrina bat, en los cables de alta tensión, eta leporatzen zidaten ikurrina hori jartzea. Porque palo horrekin, joan nintzen Durangotik Illorretara. Eta zanien hori palo bat zan, erratza batena. Eta bai, porque zuen indozu hau, eta ni neukan beldur bat entxufetara. Kristona, esan nion, imposible da, ni izugarrizko beldurra diote entxuferi. Eta gero, Iberdrolako tekniko bat esan zion ere aitarik hori izan zela pertsona oso prestatua edo ume bat hori, neska bat edo zein persona arrunta ezin zuela hori egin. Eta hor egon nintzen, eta ja hor nik uste dut gelditzen nintzela markatuta, kuartelean. Eta, klaro, mugitzen, igual ziurrezko ere mugitzen zinelako herrian edo jaizetan, perejil eta ala salsas, ez dakizu, hortik bueltaka edo egoera hortik, eta, klaro, hori ja, zu, azten zara, hau zer da, ez da, pentsatzen, nahi nuen karneta ataratzea bidez eta ez zidaten itxi, pasaportea ez zidaten itxi, nire aikike igez egin zuelako eta ez dakizer kuartelean, eta nire aikike, eta nire aikike da persona bat, eta nire beste bat, eta hola. Eta ja, nik uste dut ja, hortik hasten dela ja prozeso bat, ez da?